Egun batetik bestera asko aldatu dira temperaturak, egun beroetatik, egun hotzetara pasa gara. Baldu harremanik hotzak elikadurarekin, beste modu batera jaten dugu egun hotzetan? Hori jakiteko, kalera irten gara gaurkoan. Bueno, negoakin bat aldatu dituzu jateko ohiturak edo jateko modua? Betik, hori betik lehenengotan, betik bagarrunak eta hori gauzak eta lentejak eta dana. Plater beruak orduan? Bai, betik, neguan betik. Da desberdina. Bueno, negua iritsi da eta temperatura hotzak, aldatu duzu jateko modua, etxien? Jateko guk asko ez, osea, eguneroko zaldien ensaladak eta potaje pixka bat eta olako zeak. Oso iku izaten da salda adibidez. Oso ona, eta gustoko dut gehiena, oso gustokoa. Bai. Badaukotzu platerren bat olan neguen esaten duzuna bereziki hau jan biot? Bai, neguen oso nien, lenteja, potajea pixka bat. Da, kutsariekin jaten dugun, holan. Uda partetik botatzen duzu zerbait faltan edo? Ni no ensalada salienaz, udaran da ensaladatik tiriketan dut berdura eta holako zeakin. Eta gainetik, arraine edo holan, jaten ez dut gauza asko bier. Eta gabonetatik gatoz, gabonetan sekulako bazkaixak eta faixak egoten die, urtarrian zaintzen zara, edo... Ez naz pixu asko hartzeko zea, Osea, normalien ez dute abuso ez dute ikan jatan alixekin, eta normalien pixuen nahiko ondo mantentzen az. Bueno, neguen aldatzen dituzu jateko moduak edo beste gauza batzuk jaten dituzu? Berdin jaten dut, neguen daudan. Ensaladak eta gutxitxu, baina, jan berdin. Salda berua oso ohiku izaten da garai honeitan? Saldak eta atzeitxo bai, neguen. Saldak eta hako gauzak bai, oilasku ginen eta hako gauzak. Gabonetako baskari potente horrik eta gero urtarrian gehiago zaintzen zara edo beti antzera jaten dozu beti? Antzera zamar, ez dago gora beran dedik. Bueno, neguan aldatzen dituzu jateko moduak? Bueno, normalien uratik negura, bai, uran ensala batzuk, neguen potaje gehiago, da gutxi gero bera hori aldaketa hori izango litzak. Zein da zure neguko plater gustokoena? Potaje, dosi potaje, baba batzuk, edo lentega batzuk, edo potajia, normalian. Gabonetatik gatoz, gabonetan normalien asko jaten da, urtarrian zaintzen zara edo bereziki edo betiko moduen jaten dozu? Bueno, normal, ez dute gauza ondirik itzen, ez dute zerik zan da, ez dut jaten gauza diferenteko, normalien jaten dutena urtien zier antzerako. Kaletarren irizia jakin eta gero, Aikera gerturatu gara Garazi Abasolo nutrizionistarekin hitz egitera. Goazen! Bueno, Garazi, ez dakit neguen hotzakin jateko modua aldatu iten da, ez dakit ze gomendatzen duzun zuk jatia? Bai, orokorrien aldatzen da jateko modua, batez be daukulako itxuria gauza beruak eta energetikoak eta konsumiruteko. Ez dakit, batzuk izelaik legumbriak, txorixuakin edo txokolatea txurruakin. Eta, itxura horrek baino, badau beste aukera batzu bero jateko, baina osasun garrixago. Ze gomendio egiten dituzuzuk edo zein da zuk adibidez ze plater jaten dituzu neguen? Vale. Gomendio moduen, neguen berez neguko produktuak hartzeko. Orden izeleik ez edo azia, edo brokolixa, edo kolifloria, legumbriak beruak izeleik ez. Orden batez be platera horrekin osatzia. Eta basaiatzia platerien barazkixak sartzen. Askotan igual neguen ensaladak eta ez ditugu jartzen, baina horrein ordez sartu laikez edo egositxa, edo purien, edo salteau batekin. Orden platera lehengo horrekin osatu eta gero gainontzeko osagaitza gaitxuta. Urtarrien etortzen gara abenduko baskari potente horretatik. Zuk dieta edo zaintzen hasi gure dauen norbaiti ze gomendi edo ze zatotzazu azteko jaten edo?
Bueno, pertsonian arabera, lehenengo ikustu eta ber ze jaten dauden eta gero hori faten gare aldatzen. Baina esan zuten moduen, hori saiatzen gare, danetik jaten. Osea, pixua bajatzeko ez da gutxi hau janbier, edo ez da pixkat orekatu jatia. Orden, elikagai talde ezberdinak lantzen ditugu, bai berdurak, bai karbohidrato, proteinak, eta platera erakusten dugu zelan osatu. Pixua bajatzia baduko helburua adibidez, batez be barazkixak eukibiko itxu, eta bestiak guarnizio moduen. Nik imaginatzen dut ura eta edatia behi garrantzitsua izango dara, ez? Bai, egunien zier hidratauta egotia importantia da, egisa da neguen, igual ez dakula inbeste oitxura erateko, baina, hidratetako, ez dakiz saldak hartu leikez, edo infusinuak be bai, eta, ez dela boteiakin edo lanien egotia be ondo ego leike. Badaz neguko produktu batzuk eta gero udan, badaz zuk produktu batzuk neguen erabiltzen dituzunak bakarrik eta gero udan beste batzuk, edo beti urtien zier beti berdina jaten duzu? Ez, hombre, saiatzen az behintzat urtaruen urtarokoa itxen. Egisa da, gaur egun supermerkauen eskuragarri daukula edozein berdura, edozein urte sasoitan, edo frutia be bai. Baina, saiatzen gare, hori, neguen negukoa, udan udakoa, eta, batez be barazkita frutekin, bai. Supermerkatuen importantia da, zuk beti izan duzu importantia dela, tikia behiratzia edo zertaz dago nina edo, hori be importantia izango da, ez? Bai, horre goienan artikulatiatzen dela gutxi, eta batez be supermerkauen saiatu gara elikagai freskoak hartuen. Eta horrek izelaik ez etiketak ez daukienak. Adibidez, piper batzuk hartzen baituzu, horrek ez dau jarriko etiketak. Hori azkenen produktu freskoa da. Horrek dira gehixen gomendatuko ditugunak. Eta bestela hori etiketia irakurri osagaixak, eta behintzat ezaunak itxegakun jakitxeko segabitzen jaten edo zerrez. Eskerrik asko, gurekin egotiatik, plazer bat. Bale, eskerrik asko zuei.